Kaixo, zer moduz, ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saiora. Aurreko astean gizentasuna izan genuen hizpide aste honetako solasaldiaren gaia berriz oso ezberdina. Euskara izango baita gaur protagonista. Gure hizkuntza maiz izaten da hamaika solasaldi eta tertulietako kidea, baina gaur artean duguna zabalera begiratu nahi du. Diagnostikorik akaso ez gara horren ambiziosoak, baina pultsu hartu nahi diogu gure hizkuntzaren osasunari, hori bai, munduan. Eta guztia biharko egunean jakingo duzue ospakizuna delako. Abenduaren 3an, Xabierko Frantziskoren egunean, ospatuko da aurten ere Euskararen nazioarteko eguna. Joan den hamarkadan Euskaltzaindiak eta Eusko Jaurlaritzak ofizialtasuna eman zioten egunaren erroak Eusko Ikaskuntzaren baitan daude. Erakunde honek antolatuta ospatu baizuen 1958an lehendabiziko Euskararen eguna. Baina hauek biharko kontuak dira, bagoaz orain gaurko gaia sakonago aztertzera. Jon Martijaren esku. Hemeretzigarren mendetik aurrera, euskaldun askok emigratzea deliberatu zuten Euskal Herriko egoera sozioekonomikoak eraginda. Urteak aurrera joan ala, gehientsuenak atzerrian errotu baziren ere, askok euren jatorriari eutsi nahi izan zioten mundu zabaleko hainbat hiritan euskal etxeak sortuz, jatorri berekoen arteko ohiturak eta harremanak mantendu eta sendotzeko. Bestalde, mundu zabalean handitu eginda azken urteotan euskararen ganako jakin-mina. Horren ildora, gero eta gehiago dira euskara eta euskal gaiak lantzeko interesa erakutsi duten unibertsitateak eta ikastegiak. Gaur egun, oztopoak oztopo, euskara munduan zehar indarrez barreiatu dela esatea zilegi da. Eta aurkezpenekin hasiko gara lehendabizi noski, ezkerretik eskubira, Jose Mari Belez de Mendizabal, Eusko Ikaskuntzaren gerentea. Ongi etorria. Hola, kaixo. Eskerrik asko tortzeagatik, eta bestetik Jose Francisco Zinkunegi abekoa, helduen alfabetatze berreuskalduntzerako erakundeko kidea, eta euskara munduan programaren arduraduna. Ongi etorria. Arratsaldean, eskerrik asko. Ondo esan dut ez da? Bai, ondo. Kargoa luzpetxoa da. Bueno, zakititazko, ez? Bai, eta tarteka hauekin, nahazteko modua badago behintzat. Jonek, Jon Martijak orentxe bertan esan du aurkezpenean, oztopoak oztopo euskara munduan zehar barreiatu dela. Ondo esan du ez da? Bueno, nik uste beti egon dela, ez? Munduan zehar euskara ikasteko, zuk esan duzuen bezala, zarrean esan duzuen bezala, jende asko atera behar izan du Euskal Herritik kanpora, eta nik uste beraiekin eramantzutela euskara eta euskara zabaltzeko gogoa. Gero hor kontua da, belaunaldi berriei igortze prozesu horretan askotan galdu egin dela, ezta? Ze garrantzi handiagoa eman diote sarritan xede den herri horretako hizkuntza ikastea edo hizkuntza esate baterako Ipar-Ameriketara joan bat ziren seme-alabek ingeles on bat ikastea lehenetzi zuten etxean euskara transmititzea baino. Baina, bueno, geroko belaunaldiak eta ondorengoak hor sortu badute horrelako nolabait hizkuntza, jatorria nondi datozen eta hor galdera horiekin hasten direnean hizkuntza ikasteko grina hori, eta, gaur egun jende asko ari da, bai, munduan zehar euskara ikasten, arlo desberdinetan, ez, bai, euskal etxetan, bai, zuk esan duzun bezala unibertsitatetan azken urte hauetan, gero eta jende gehiago, eta egia da zabaltzen ari den kontu badala. Bueno, euskaldunekin batera joan da hizkuntza, hori garbi dago, eta euskaldunekin joan da ere, sentimentua, eta nolabait sentimentu horretan azteko eta sentimentu horri eusteko borondatea, ezta. Nik uste dut izana da edozeinek galtzen duen azkenengo balioa. Ez dakit ere galtzen ote duen betiko. Orduan itxatxita joaten da generalian ama hizkuntza norberarekin, eta noski, lehen aipatu den bezala, hemendik joandakook beraiekin miseria askotan eta pobrezia edota gerra batetik edo liskar batetik edo gatazka batetik alde egiteko beharraz gain, beraiekin batera eraman dute zuten bakarra, eta zein hizkuntza. Orduan normala da, bai Amerika bai zein estatu batuetako, Amerikako estatu batuetan zein Hego Amerikan, eta
munduko beste edozein izkinetan euskalduna egon den zera artean edo bitartean beti berarekin hizkuntza egon da. Hor badago zera, ez da, ontxe betan gogoratu dut, tolako anekdota bat, esaten duna Placido Mujikak zera bere hiztegia sortzeko etorri zitzaion ideia izan zen, ideia edo lehendabiziko gogoa piztu zitzaion hain zuzen, berak okerez banago Kolonbiako oianean zegoela, aurkitu zuenean argia, uste dut, argia aldizkariaren ale baten zatitxoa, ez? Eta badirudi, ara eramanda izan zen Santa Cruz apaizak eramanda. Horrek esan nahi du, Santa Cruzek amendik eraman zuela, pues eraman behar izan zuena, edo eraman izan zuena, baina baita eraman zuela euskara eta berarekin, bere izaerarekin itezita zegoen, zera ez da, sentimentuari. Nik hor gehituko nuke, zera ez, bueno, bai, euskaldunak eman dute izana, eta izan horren, bueno, ardatz edo, bueno, bizkarrezur askotan hizkuntza, eta, bueno, joan ziren haiek, euskaraz egiten, eta gainera euskaldunak bildu egiten ziren, eta barrezta, baino, gero, egia esan, benetan urteetan zehar, nahiz eta hor saiakerak egon diren, eta, bueno, askotan, euskarazko klaseak aspaldikoak dira atzerrian, euskaldun zahar batek azeukan baliabidekin erakusten zuen, zinolako metodologiari gabe, altzuena egiten zuen, ez da? Baina hor, euskaletxetan urteetan eta hizkuntza baino gehiago mantendu direnak izan dira, dantza, musa eta horrelako ohiturak, baina hizkuntza galdu egin zuten. Eta egia da, euskaldun horiek gizarte horietan, batetikan, pues bueno, esan lehendakariak sarritan esan duen bezala, euskaldunak, gidoiakiko euskaldunak, ez, euskal argentinarrak, euskal amerikarrak, euskal ezakizar, ez, beti gidoia duten euskaldun hauek alde batetik, argentinarrak direla, baina gero gizarte horretan, aldi berean, beren euskalduntasuna aldarrikatzeko, ikurrak edo behar dituztela eta orduan, horregatik ematen dioten garrantzia, ni urrutia naiz, baina 8. belaunaldiko urrutia. Hemen guk ez dugu inoiz esaten ni 5 egin naiz 8. belaunaldikoa, ni hemen Euskal Herrian bizi naiz, euskalduna naiz, eta ez dat aldarrikatu beharrik naiz, eta kito, baina han bai, behar dute aldarrikatu hori, ez da, eta abizenarekin bezala, dantzarekin, eta hori, baina hizkuntza ez da, askotan hizkuntzak ez du hor bizi iraun izan zera prozesu. Da orduan, nik hemen azpimarratu nahi nuke, gaur egun, Euskara munduan programa edo deitzen digun horren jatorria Argentinan hasi zala, Argentinan euskara zala horren aurrekoa, Euskara munduan izan baino lehen Argentinan euskaraz izan zela, eta Argentinan euskaraz gazteen proiektu edo gazteen asmo bat izan zala. Gazteak izan zirela, euskara etzekiten gazteak, bere aiton amonari edo entzunda, aiton amona edo berraitona zan Argentinara joan zena, hizkuntza galdua zuten eta gaztengandik sortu zala euskara berreskuratzeko, ikasteko edo euskaletxetan nolabait euskararen presentzia bermatzeko nahi hori, ez? Eta orduan benetan hori oso importante izan dela honetan, jende gaztea eta benetan ahalegin handia eta lan handia egin dutela hori 10.000 kilometrotara hizkuntza berreskuratzen edo ikasten, ez? Tira, Euskara munduan programa aipatu duzu oraintxe bertan, zeintzuk dira honen erroak edo nola sortu zen? Esan dizudan, lehentxe esan dizudan bezala, benetan nik sorrera, 89an izan zen proiektu honen edo programa honen hasiera, eta nahiko anekdotikoa izan daiteke, ezta? Orduan, momentu hartan lehendakaria zen Ardantza zen lehendakaria, eta berak Argentinara egindako bidai batean, Euskal Aste baten egindako bidai batean, gazte talde bat hurbildu zitzaion eta eskatu zien berari, egin zuten eskari izan zen, han Argentinan Euskara ikasteko baliabideak eskaintzea edo erraztea edo bideratzea edo, Euskara ikasteko aukera garatzea Argentinan, ez da? Eta berak etorri zenean mezu hori, kultura zailari zera pasazio mezua, eta, barnetegi bat eratu zen, Makatxinen, Pampa erdian, guztiz basamortuan, 3 hilabeteko barnetegi bat eratu zen, 89an, eta 17 ikasle, irakasle izango zirenak edo,
hartu zuten parte. Eta, bueno, horretan bukatu kontua, baizik eta hurrengo urtean ere jarritzeko prest zeuden, gero, gainera, barnetegi egindako 17 hauek, bakoitza bere herrira bueltatu zenean, 3 hilabete horietan ikasi zutena, beren euskalitzan irakasten hasi zien, horren efektu biderkatzailea, berehalakoa izan zen, eta maila kaskar horrekin, eta irakaskuntzako inolako irizpiderik eta eduki gabe, ikusi zuten edo jaso zutena zabaltzen hasi ziren, eta horrek, eta jarraitzeko borondatea azaldu zuten, eta horrek ja eskatu zuen nolabait ere hor diseinatu behartzela nolabaiteko plan bat eta helburu jakoin batzuekin, eta orduan helburuak hor 3 zutabe nagusi edo ditu plan horrek, ezta? Batetikan trebakuntza, irakasleak trebatu herrialde bakoitzak giza baliabideak bertan izan ditzan, askotan gertatu da, Venezuelan esate baterako, euskaletxen euskarazko klaseak egon dira, euskaldun zar bat Venezuelan egondan bitartean, da lokalizatu dauki duten bitartean, igual jesuita bat, edo enpresario bat, dana dalakoa, ez da? Baina gero hori Euskal Herria itzuli denean jarduera bertan bera gelditu da. Eta orduan beti menpekotasun hori izan dute, ez da? Orduan hor oso garrantzizkoa jotzen genuen giza baliabideak garatu hartzela bertan eta bertarako, ez batetik. Eta gero bestea, kontutan izan da, irakasle profesionalak ez direla, baizik eta borondatezkoak direla, eta ikasmaterial egokiak eta erabilterrazak behar zituztela beraieko jarduera horian gauzatu alizateko. Eta hirugarren zutabea da gero, jaurlaritzak hori deialdien bidez, eta bai kulturako deialdi eta lehendakaritzako deialdiaren bidez, diruz laguntzen duela jarduera. Baina, orain diruz laguntzen da, baina diruz lagunduko ez palitzere beti jo behar da herrialde bakoitzak autonomia izan dezan, jarduera hori ez da egon gure baitan esate baterako beraiek izan ditzatela baliabideak horrekin aurrera egiteko gertatzen dela. Modelo bat garatu zen beraz Argentinan. Bai, modelo bat garatu zen, helburu batzu markatu ziren, bide bat proposatu zen, eta hor ibilian doitzen joan gara, eta egia esan gero 2000 urtetik aurrera esan dezakegu beste herrialdetara zabaltzen hasi zala. Hego Amerikako beste herrialdetara, Uruguai eta Txilera nagusiki, ez. Eta 2003an Gasteizen mundu mailako biltzarra, kongresua, Euskaletzen kongresua, hori laburtero izaten da, horren Gasteizen ospatu zenean hori klabea izan zen 2003-2007 plana aurkezteko eta beste herrialdetara zabaltzeko, eta gaur egun asko eta asko dira, Afrika kenduta kontinente guztietan aurkitu daitekela punturen bat euskara ikasteko. Hitz egiten ari gara Kongreso Mundial de Kolektibidades Vascas delakoaren inguruan, bertan Miren Azkaratek helburu batzuk markatu zituen, eta baita epe bat 2003-2007 oraintxe esan duzuen moduan. Datorren urtea da, 2007? Bai, orduan, momentu hartan, Miren Azkarate, hori kultura zailburuak, aurkeztuzun, kongresura etorri aurretik, horre etorriko diren Euskaletxe eta Federakuntza desberdinek nolabaiteko beren eskuartan dituzten proiektuen valorazioak eta eskariak luzatzen dizkiote zerari jaurlaritzari, ezta? Eta orduan, euskarari dagokiona aztertu genuen, zertzan jendearen eskariak edo non dizioatzen helburu edo plantatzen zituzten, eta 2003-2007 plana diseinatu genuen eta helburuak hor biltzarrean aurkeztu zuen. Batetikan hor irakasleen trebakuntzari zegokionez ordura arte generaman trebakuntza plana guztiz aldatu zen. Ja teknologia berriez baliatzen hasi ginen, egia esan teknologikoki ere zelako egoera bera 80an geneukana edo 2003an geneukana. Eta orduan teknologia berriek beste trebakuntza prozesu bati ekiteko aukera eman ziguten. Eta orduan egin genuena izan zen 40 irakaslek osatutako talde virtual bat sortu, ikasleak argentinarrak dira kasu honetan, argentinarrak ziren 40ak eta Euskal Herritiko edatzen ziren. Eta gaur egun, esan dezakegu, maila horretan planteatu genuen helburua, gu 2007an aurre ikusten genuen helburua irakasle hauek lortzetzaketen maila gero irakasle izateko dagoeneko bete dala eta pasa dala. Orduan, mailari dagokionez gure aurrikuspen guztiak gainditu ditu. Nik uste oso motivazioa ere hor dago atzean, ezta, baina oso zera arrakastatsua izan zela. Eta gero bestea izan zen, beste agindu edo beste zera bat berak egin zuena izan zen materialak
ikasmaterialak, internet bidez euskara ikasteko materialak hizkuntza desberdinetan garatzea, osea, orduan Euskal Herrirako egiten ditugu material guztiak euskara gazteleraz dauzkagu, gaztelera hartzen dugu bitarteko hizkuntza bezala. Baina, claro, horrek Estatu Batuetan ezin da aplikatu, Parisen ezin da aplikatu, eta eta orduan, bai, berak planteatu genuela, hizkuntza behikularra inglesa eta frantsesa erabiliz material horiek garatzea. Eta zabaltzea. Orduan, mapa horretan, orduan aurrikusi genuen mapa hori eta zabalkunde hori guztia, ja egina dago. Euskara ikasteko produktu informatiko badaukagu euskara gazteleraz, euskara frantsesez, euskara inglesez, eta gaur egun, Australian ere aurkitu daiteke euskara ingleseko bertsioa Sydney eta Townsville esate baterako, baina Montrealen ere badaukate euskara frantsesekoa. Orduan, batetikan trebakuntza zegoen, baina bestalde batetikan baita ere baliabideen zabalkunde edo horre aurrikusi genuen mapa hori dagoeneko gauzatu da. Materialak eta metodologiari dagokionez, oso lan desberdina egiten dugu Euskal Herriko irakasleak edo atzarriko irakasleekin. Osea, Euskal Herriko irakasleak hemen alegin handia egin da irakaslegoa profesionalizatzen, eta orduan, horretan dedikatzen den, horretan aritzen da jendea da, nazioartean hori zen da horrela planteatu, ez dira profesionalak, bere bizimodu da bere lana dituzte, gero disponibilidadea ere, aldutena egiten dute, herrialde guztietan zera diferentea dira, ez da bere Ipar Ameriketa eta Hego Ameriketa. Orduan, lekuan lekuko berezitasunei nolabait ere erreparatzen diegu. Batetik, beraiek hemengo edozein euskaltegik, Jaurlaritzaren euskaletxen erregistroan onartu baldin badago, hemengo edozein euskaltegik daukan baliabide berberak eskuratu litzake. Osea, guk abetik egiten dugu material guztia eta hor sortzen den zera guztia, hemengo euskaltegietara banatzen den bezala berdin banatzen da euskaletxetara. Orduan, hori batetik. Baino, gero, egia da, material espezifikoak egiten ditugula. Osea, guk hemen egiten dugu materiala hemengo hartzailentzako da, eta, hartzaile tipologia hori izan dezagu kontuan hartuta, eta gainera material horrek aipu egiten dio Euskal Herriari eta Euskal Herriko egoerari. Niz esango dizut, Benito Lertxundi hemengo ikasle guztientzat izan daiteke ezaguna, eta zuk erabili dezakezu Benito Lertxundi, baina Benito Lertxundi igual Sydney planteatzen baldin baduzu, edo Ipar Ameriketan planteatzen baldin baduzu, euskara hizkuntza ikasteko, baina alegin handi egin behar duzu, nor den Benito Lertxundi azaltzen, ez da, orduan hor pixkat helburu galdu egiten dira. Orduan egiten duguna da, askotan, materialak egokitu bertako errealitatera. Hego Ameriketan, Maradona erabili beharriko dugu, eta Ipar Ameriketan, Schwarzenegger erabiliko dugu, ez da. Baina behintzat, lekura o testuingurura egokitu material hori. Eta gero aplikatzeko orduan, egin nolabaitiko manual bat, ez? Hemengo irakasle beste bagaje bat, beste trebakuntza bat daukate, baina hangoi manual bat egin behar izaten zaila askotan, hau intzazu orain, ondoren intzazu hau, ondoren egintzazu hau, ez? Euskal Herriko ikasle eta atzerriko ikasleen arteko formatua beraz ez da berdina? Ez da berdina tipologiatik, azita. Lehenengo jarriko nuke motivazioa, ez da? Euskal Herriko ikasleen artean ere euskara ikasteko motivazioa oso zabala izan daiteke, askotan instrumentala, igual gehiegitan instrumentala olana behar delako, edo administrazio publikoan egin nahi delako eta bar, baina motivazio hori atzerrian ez da existitzen. Atzerrian helburua, euskara ikasteko helburua ez da instrumentala, ez dute horretarako behar, nagusiki helburua sentimentala da. Sentimentala, eta hor badute nolabaiteko, motivazioa, izan da motivaziorik indartsena beti afektiboak direla, ez da? Eta, askotan... Eta ekonomikoak. Eta ekonomikoak. Askotan, harrigarria da, nik eta hemen, ikasle batek, ez dakitzen bat ordu pasate, ezin du atera eta oso imposiblea dela egateratzea, ez dakit horrako kontuak entzuten dira, eta gero, harritxo egiten zea, Argentinar batek 10.000 kilometrotara, eta ez dakitu, han ikasita, eta gero hona etorritzea 2 hilabeteko barnetegia egin, eta egatera duela, ez da? Esan ez dut, orduan, ez, eta beratzea aldea. Eta testinguru arrotz horretan, ez? Badira. Ekonomiko esan dudanean, ez dute, alperrik esan, izan ere, badira gero eta gehiago, zorionez, kanpotarrak. Aipatzen ari da Argentina, ez? Argentinako biztanleen 15% gutxi gora bera da Euskal Jatorrikoa. 15%, hori hasi. 15%, hori biztan da, hori porcentaje importantea dela. Eta Euskaletxen erdia, baina gehiago Argentinan dago. Munduko Euskaletxe guztien erdia 80. Febak 80 elkarte ditu, ez da.
Horrek suposatzen duen zerarekin, importantzia eta garrantziarekin. Gero eta gehiago dira, zorionez, oinarri ekonomikoa erabiliz gugana jotzen duten Euskal Argentinarrak. Eta hori ona da. Izan ere, naiz eta han egon, aurkitzen dutelako beraiek euskararekin egin duten inbertsioa nolabait zentzua baduela. Hemen euki dezaken bezala. Zer esanik ez, sentimentala da. Nik esango nuke nortasunari eutxi alizateko beste baliabide bat. Da. Eta horri eusten diote gehienok. Edo horregatik mugitzen dira gehienak. Baina gero eta gehiago da. Esate baterako guk Euskozaren ditugun euskarazko bi komunitate batean, hain zuzen, horietako euskaletxe bateko euskararen irakaslea da, eta persona horrek ja nolabait logika aurkitu dio bere lanari, logika, baina logika ekonomikoa. Sentimentua, hala ere, baina bestelako motivaziorik ere bada beraz. Bai, badira, esate baterako lehen esan bezala, eta honek esan den hildotik, ez da, momentu hontan, esate baterako Uruguain, Montevideo, badugu hitzarmen bat Universidad de la Republikarekin. Hori izan zen lehenengo unibertsitatea, gaina lehenengo hitzarmena egin zana, Eusko Jaurlaritzatik orain, aro honetan, ez da, Universidad de la República izan zen lehenengo 2003ko udazkenean sailburuak sinatu zuen hor akordio bat unibertsitatearekin, eta hor gaur irakasleari direnak uruguaitarra dira, bineska horiek, eta hegadunak dira biak, eta gainera ez dira euskal jatorrizkoak, hauek, eta anekdota moduan kontatuko dut, hauek hasi ziren dantza ikasten, eskolan euskal dantzak, baina euskaldunak izan gabe, dantzan da gerturatu ziren, gero euskarara pasa ziren, gero Argentina euskal programa sartu ziren, euskalduntze prozesua bukatu zutenan, etorri zen hona barnete egin zuten, ega atera zuten, eta gero han bertako unibertsitateak eskatzen profila betetzen zuten, eta bereiek dira unibertsitatean irakasle direnak, eta benetan aipagarria dela uste da, hauek ere ogibide egin dute horrekin. Baina hori bezala, Argentinan ere badira kasuak, Euskozare bezala, euskal kulturarekin kolaboratzen dutenak, kazetari moduan, edo mintzalaguna eta horrelako sareak kudeatzen, eta badira ogibide egin dutenak. Eta, guk ere, zeratikan, abetik edo kultura zaietik, beti bultzatu izan dugu baita ere euskal etxetan irakasle aritzen dena, edo irakasle aritzeko prest dagoena, eta hor, bere bizitza, bere denboraren inbertsio bat egiten duena trebatzen, zate baterako, ordaindua izan behar duela, eta soldata bat ordaindu behar zaiola. Borondatezko jarduera hauek gero, askotan borondatearen baitan nahiko kilikola zeratzen direlako, eta lan egiten duenari, borondatea bai, baina ordaintzeko edo zerbait ateratzeko aukera baldin badauka lan horrekin, beti hori bultzatzen dugu, eta gaur egun euskal etxetako euskal irakasle gehienek, herrialde gehienetan, kobratu egiten dute klaseak emateagatik. Aipatu da estatu batuetako kasua, eta nik uste dut, behintzate nik jakin nahi nuke, izan ere Boizeko kasua diferentea da, Boizen aurre eskola bat ipini dute, eta eskola aurrea edo egiten da euskeraz, erreglatua, hezkuntza erreglatua, eta horregatik galdetzen dut. Boizeko kasua benetan uste eta aipagarria dela. Boizen, gainera, nik esango nuke, estatu batuetan, naiz eta hori guztia euskaren irakaskuntza, eta nabo da, Ipar Ameriketako euskal klubak, deitzen dian, euskal klubak biltzen dituen federazioa, nabotik bideratzen den arren, eta nabo koordinatzen duen arren, Ipar Ameriketako euskaren irakaskuntzari daukion zera guztia, Boize, dago nabo eta Boize. Boize izaera propioa du, ez da? Eta Boizen, batetikan, hor dago Euskal Museoa, Euskarazko eskolak ematen dira helduentzako,
Baino, benetan, bitxia eta aipagarria da bertako ikastola. Ez da, bertako ikastolak ja badaramatza, ez dakit jamago, amazzi bat urte edo... Laurogeita emezortzian sortu zen. Laurogeita emezortzi, bueno, ez dakit, hor. Laurogeita emezortzian, bueno, ez horren beste, ja, zortzi urte. Bueno, lehenagotik uste nuntzera, azizala. Eta bataz beste 25 bat umerekin aritzen dira. Eskola aurrea ematen dute bereiek, eta oso bitxia da. Ni pare bat aldiz egona izan, eta, bueno, irakaskuntza guztia. Bueno, irakasleak, orain arte, normalean Euskal Herritik emaritzen dira. Euskal Herritik, eta hemengo ikastoletako zera andereñak edo dia, ez? Eta hauek dena egiten dute euskaraz. Hemengo zein ikastolatan bezala, kantak ikasten dituzte, jolasak ikasten dituzte, zenbak ikasten dituzte, eta egia programa hori gero hor ikastolan egin arren, gero Ipar Ameriketako ikas prozesuan jarraitu egiten dute. Ez da alternatiba baizik eta jarraitu onartua dago. Eta gainera, badute hor tarte bat, eskola aurre egiten dutenean, eta batzuk Ipar Ameriketako eskoletan txertatu arren, gero, Ipar Ameriketan bertako hezkuntzara pasatzen diren arren, tarte batean bietara jotzen dutenak. Osea, esate baterako, goizez ikastola eta atxaldean beren eskoletara. Hor transizio zera bat ere batzutan egiten dute. Jan sartzen direnen ez galtzeko ikastolarekin kontaktua. Baina, nik uste boizekoa oso integrala dala dana, ez bakarrik ikastolarena, gero hori lotuta dago, gero dantzarekin eta lotzen dituzte, dantzan gurasoak ere implikatzen dira, osea, ez da umea dantzarekin baizik eta gurasoak musika jotzen dute zuzenean, eta orduan dantza ikasten ikustea, benetan bitxia da, ez da? Eta, baino, horrez gain, iaz, 2005ko uztailean, bosturtero boizek jaialdia egiten du, bosturterokoa da, 0 eta 5 bukatzen diren urtetan, milaka lagun biltzen dira bertan, ez bakarrik estatu batuetakoak, eta mundu osokoak esango nuke, eta iaz, hori aprobetxatuz, boizeko State Universityrekin hitzarmena sinatu zen, bertan ere, boizen, lengua y cultura vasca edo, eusko ikaskuntzak edo zera renokoaren antzeko bat egitea, baina boize, ez da gauza bera renokoa eta boizekoa, ez? Eta 200 ikasletik gora dauzkate, ez dizut, unibertsitatean, hori eren ikusten eta aipagarria dala, ez? Ze unibertsitateko tako ikasleekin, eta, ez gauza berria dala, Uruguaikoak hasi ziren izan ziren lehenengo hitzarmena, eta baino lehenengo klase 2004an hasi ziren modu arautuan. Nik horrekin ez dut esan nahi, esate baterako Salamanca Unibertsitateak eskaintzen ditu euskarazko klaseak, urte asko darama euskarazko klaseak eskaintzen, baino ez dauka jaurlaritzarekin edo hitzarmen bat hori egiteko askotan, gertatzen da unibertsitateak edo fakultate desberdinek beraien artean egiten dituztela, irakasle trukaketa edo horlako hitzarmenak, eta orduan, Moskun, irakasle badago euskara ematen duena, horlako trukaketa zera baten bidez fundalako ara, euskaraz dakit, orduan euskara eskaintzen ikaslea dauzka eta euskara ematen du Moskun. Baina guk ez daukagu hitzarmenik momentu honetan Moskuko unibertsitatearekin. Orduan hori, eta hor gauza bitxia gertatu da unibertsitatetan, eta guretzat benetan, ikusten da, garaiak aldatu direla, emigrazioa diferentea dela, euskal etxen funtzioak ere aldatzen ari direla, ez dala orain mende bat esate baterako esan gertzake euskal etxea zala familia, psikologoa, bilgune, eta zera, hemendik joten zan pertsona bat han Ipar Ameriketan hartzai, edo Argentinan pampan behiekin, komunikazioak ere ziren gaur egun daudenak, eta orduan berak Euskal Herriaren zera txokoa edo partzela Euskal Etxean aurkitzen zuen, eta ezagunak eta hizkuntza eta antzun bere giroa. Gaur egun hori aldatu da, gaur egun komunikatu da gaude, telefonoa, e-maila dala, hegazkina merkatu dira, orduan Euskal Etxen izaera ere asko aldatu da, eta gero, etorkinen zera joan etorria ez da orain mende batekoa. Ez askoz gutxi, handik ona etortzen da jende asko, hemendik ara baino gehiago. Orduan, hor euskal kolektibidadetik edo euskal gizataldetik ateratzearen premia eta mundura zabaltzearen premia ere ikusten da. Eta horretarako nik uste dut unibertsitatek plataforma edo arlo ezin hobea direla
hor, bueno, pues, euskal kulturaren, bueno, txartatzeko bertan, eta kuriosoa, eta hori da ez nahi nuena, izan dela, gehiengoak, unibertsitatera jondan ikasle gehienak ez direla euskal jatorrizkoak. Asko eta asko direla, bueno, Euskal Herria, kuriosidadea dutenak, edo baina ez direla euskal jatorrizkoak. Baina esate baterako orain 2 urte, eta hori ikusita, Txilen momentu enten esate baterako, kultura zailak Txileko 4 unibertsitaterekin du hitzarmena sinatua, ezta? 2 Santiagon eta 2 Valparaizon, bata katolikoa, bueno, pribatua eta bestea publikoa. Guretzat, sorpresa handia izan zen, honek izan zuen erantzuna, izan zuen ikasle kopuru urtez urte, eta orduan 2. urtean, esate baterako Txileko unibertsitatean 125 ikasle edo matrikulatu ziren, datuak, baina matrikulatu ziren lehenengo semestrean, ikaragarrizko erantzuna izan zuen. Eta orduan begiratu genuen, aurra azterketa bat egin genuen, eta kasu horretan, 184 etzen euskal jatorrizkoa tetzokan zarrikusirik euskal komunitatearekin, eta 116ak bai nola baino, bueno, modu batean edo bestean bazun zarrikusia, eta bueno, oso sorpresa, ez genuen, espero pentsatzen nuen asko zere mugatu gai izango zala, baina, bueno. Gero alde handia dago, unibertsitatean, non kokatzen den, zera, ze fakultatetan, zein daukan akzesoa, ze balio kurrikular ematen zaion, batzutan borondatezkoa da, bestetan kredituak ematen dizkiete, beste batzutan formazioan generalen dago, beste batzutan fakultate batetan dago, orduan horrek asko eragin handia du gero ikas modulo hien onarpenean, ez? Titulazioa erdia estea posible da kanpoan. Alegia, ega esaterako. Bai, bueno, hor ez ega bakarrik, osea, bueno, egaz gain, gaur egon hemen Euskal Herrian baditugu beste mailak egiaztatzeko aukera badugu, ez mailak eta frogak egiten ditugu, eta hor urteroko deialdi bidez arautzen da hori, ezta? Eta hor zirrikitu bat irekita dago, eta espreski zera jasotan nazioartean euskara ikasten ari den edo nork duela Euskal Herrianko ikasleek duten eskubide berberak, ezta? Kontua da, orain arte ega azterketara esate baterako nazioartetikan etorri direla, eta atzarretarra badirela ega azterketa ega atera dutenak, baino hona etorri dira eta hemengo deialdietan hartu dute parte. Hori, bueno, hori eskubide osa dute, eta hemengo edozein ikasle bezala xe, baina baita ere badute aukera, eta horrela jasota dago deialdian gauzatu espaldin badugu ere, bakoitzak bere lekuan azterketa egin ahal izateko aukera. Gertatzen da, orain arte ez dugula eskaririk izan, egaren kasuan, eta mailaketak egiaztatzeko frogetekin, behin egin genuen horlako zera bat Argentinan, eta orduan entzen dituzu frogaitxiak eman hemendik, aplikatzen da, ekartzen dira ona, zuzentzen dira, baina han egin zitzailen lehenengo maila egiaztatzeko froga bat. Baina, bueno, eskariaren arabera urtero hori deialdian jasotzeko aukera hori badago, gaina espreski esaten da, eskubide hori badutela. Zenbat izango lirateko momentuetan zera, holan irakasle gorputza edo nolabait taldea edo laukia edo egingo lukena? Zenbat jente ari da atzerrian? Euskara irakasten. Bueno, buruz esango dizut hori Euskal Etxen zera arabera, bueno, esate baterako irakaslekin gertatzen zaiguna da, momentu hontan Argentinako kasuan, 89an hasi zenetik gaurra, eta azkeneko 40 hauek kontutan aukita, 2003an erremotoz edo urrutetik trebatzen ari garen hauek kontutan izan da, 80 bat irakasle trebatu ditugu Argentinarako. Gertatzen da, hor, 2000 bateko, bueno, zuk irakaslea trebatzen dituzu, gazteak dira, eta gero bizitzak gora berandiak izaten jo, bata ezkondu egin dela, orain ezin du horrelakoak izan dira, baina gutxienekoak dira, era horretako fugak edo, hor, era horretako desagertzeak. Hor, zera hundia izan genuen 2000 bateko Argentinako krisialdi latzura, latzaren ondorioz Argentinatik jendea asko aterazan, gazte asko aterazan, eta besteak beste Argentinan euskara zen bidez trebatu egin dituen gazteak, eta horiek Euskal Herrira etorri ziren euskaraz egiten, eta hemen zeratu ziren. Orduan, momentu hontan Argentinan lanean edo lan egiteko moduan edo bertan, 50 bat edo izango genituzke. Baina, Argentinan bezala,
Uruguain ere baditugu lau, bost, sei, Uruguain ere sei, Txilen, Santiagoan 3 eta Valparaíson beste bat lau, Sao Paulon 2, Ipar Ameriketan izango dira, 15 bat irakasle, kontua da, Ipar Ameriketan ere Euskal Klubak 25 bat ditela, ez dela Argentinako kopurua, Argentinan 80 dira, Montrealen beste 2, eta gero, kontu dena izan estaduan, Madrid eta Barcelona, eta oso jarduera sendoak dituzte, eta irakasle talde propioa, eta gainera, Madrid eta Barcelonako kasuan, esan dezakegu bertako irakasleak Euskal Herriko irakasleen antzeko profila dutela, profesionaltasunari dagokionez, eta ikasketa maila eta kalitateari dagokionez ere maila guztiak eskaintzen dira, Madrilen eta Barcelonan, eta gero Europan, Parisen, Bordelen, London, Roma, hor nun bai, zenbat izango deliateke egun bat. Bai, unera llegatuko dan, baina, dezente. Zu bertan izan zara, azerrian alegia eta zure begiekin ikusi duzu, eta begarrekin entzun ez da nolako da esperientzia? Zeinena, ikastalde hauena. Bueno, denetakoak daude, ez? Baina esaten duzu Euskal Etxetako jarduera esate baterako, denetakoa dago. Batetik, esan duzu lehen, gazteen esko dagoela leku gehienetan, eta Euskara munduan nik esango nuke gazteek kudeatzen duten, gazteek bideratzen duten proiektu bat. Dala, naiz eta gero gazte hauek Euskal Etxetako zuzendaritza batzordeen menpe egon, baina azkenean eragileak gazteak dira. Gero taldeak ikusten baldin badituzu, oso anitzak dira, ez? Euskara talde batean aurkitu dezakezu 15 urtetikan 80 urtera bitarteko espektroa, ez da talde berean, ez? Eta, claro, segun eta zein Euskal Etxetan eta herri txikiti bateko baldin bada, ez daukate aukera maila bereko 3 talde sortzeko, orduan talde berea joten dira. Eta zergatik, batek Euskal Herria gustatzen delako, besteak Aitxonaren berri zuelako, beste batek, ez duelako izan bere bizitzan ikasteko aukerarik, eta orain jubilatu denean, bere buruari zor diolako eta hori ikasten duelako. Gero zer ikasi eta zer eman? Askotan Euskara ematen da, baina beste batzutan Euskara folklorerekin guztien hasten da. Beste zenbaitetan, unibertsitatetanko taldeetan esate baterako, batzutan hizkuntza konparatzea da helburu. Beste batzutan hizkuntza landu eta hizkuntzarekin batera ahozko literatura. Unibertsitate bakoitzaren mundu bada, eta ikasketa programa guztiak ere diferentea dira, ez? Baina oso nik ikusten dudana da munduan zehar Euskal Etxetara gerturatzen den jende Euskara ikastera benetan jartzen dion dedikazioa eta grina ikaragarria dela. Eta hemen buruti pasako litzaizkiguken gauzak egiteko gai direla, ezta? Nik ezagutzen ditut kasuak, pertsona bat, irakasle bat daukatuaren buruan, ezta? Eta hilean behin honek 1000 kilometroko bidea egiten du mintza saio bat edo kudeatzeko, ezta? Hemen ez dago Euskal Herrian irakaslerik, hilean behin Kadiza joango litzakenik 4 orduko klase bat ematera. Eta autobusez, Argentinan hori 18 orduko bidei bat izan daiteke. Gutxienez. Eta hilabetero egiten du. Edo beste bat astero joten da, Irundik Burgosa bezala klaseak ematera, astero. Horiek hemen gure buruan ez dira kabitzen. Hori fedea da. Fedea eta beste parametro batzuk egin ez funtzionatzen dute. Baina benetan miresgarria da eta hemendikan askotan, eta nik askotan entzun dut, hori folklorea da, eta oso folklorikoa dira, baina nik uste folklorea, baina hori bertan benetan bizi duenak folklorea baino gehiago dela, eta benetan indarra, borondatea, ahalegina, eta opor asko eta asko horretara eman dituztenak, ez? Jose Mari, gai hau ona ekarri dugu, egunotan Euskararen nazioarteko egun ospatzen delako, ez da noiz? Eta nola sortu zen? Ospatzea etorri gara, bai. Euskararen egunaren ideia aspaldikoa da. 1948an sortzen da. Eta ordudanik zenbait hiritan, munduko zenbait hiritan eta ospatu egin da. San Francisco Xavier egunean,
eta ez da, bueno, kasualidades, ez da, izan ere, bueno, pues, deno dakigun bezala, San Francisco Xavier santu euskalduna zen, gainera, bueno, pues, Japoian hildakoa, hil zen momentuan izkera arraro bat hitz egiten ari zela diote berarekin zeudenek, eta bar, ez da. Bueno, eusko ikaskuntzak eta hori onartu zuenian hau egitea, hau zera ospatzea, aukeratu zuen egun hori. Ordudanik 11 buelta eman ditue munduak eta, bueno, oin badirudi indarrin berriz ari garela. Nik uste dut, gure kasuan bintzat, eusko ikaskuntzaren kasuan, gu garbi daukagu, teknologia berriekin, zera, lan ikaragarri egin daitekela, hemen ja komentatu den bezala hainbat aldiz, eta igaz ekin genion, eusko ikaskuntzak duen, interneten duen, bueno, indarrarekin eta almenekin, honi ospakizun honi nola baiteko eite edo itxura ematen, igaz lortu genuen oihartzun politxa, izan ere asmoa da bakarrik, bueno, euskara badela aldarrikatzea, euskarak bere eskubidea duela ozen esatea, zarean, eta hori zarean eta zarearen bitartez lortu daitekeen edo iritsi daitekeen esparru guztietara. Eta izan ere igaz ipini ginen helburu bezala gutxienez 5 milioi personatara iritsiko ginela gure oihartzunarekin eta pasatu ginen gure kalkuluen arabera. Eta hori baino gehiago lortu genuen. Bueno, hori hor dago. Baina denok dakigu, bueno, oihartzunarekin eta egun bakar batekin ez dugula zertxo ere egiten, ez da, nazioarteko egun asko egin beharko genukela edo egunero bihurtu beharko genuke izan ere, euskara nazioarteko testu inguruan egoteko, egunero egoteko eskubidea du. Eta, bueno, igaz egin genuen bezala aurten ere beste edizio berri bat, aurtengoan gainera, bueno, pues ipini dugu, enesaria lehen da biziko aldiz, bueno, aldarrikatu genuen ere, instituzionalizatu genuen igaz, eta bueno, aurten izan da lehendabiziko edizioa, datorren domekan izango da zera, egingo da publiko zeinek irabazi duen aurtengoko, eta esan behar da, zera guztietatik, zentro guztietatik, behintzat iritsi zaizkigula eskabideak, hautagaiak sari honetarako, maila ikaragarria, nik uste meritua denok daukatela berdina, eta ikusiko dugu nola jarraitzen dugun honekin. Nik uste dut horako egunak direla importanteak, baina gero mintza praktikan egunerokotasuna eta eguneroko ahalegina behar dugula. Saria, oraintxe aipatu duzu, Benito Lertxunderekin egindako kolaborazio bat bestetik, badirudi aurten, indartxo datorrela, ez da, nazioarteko egun hau? Bueno, guke Benitori eskatu genion igaz egitea, Nestor Basterretxearekin batera. Nestor Basterretxeak parte hartu zuen eusko ikaskuntzak antolatutako lehendabiziko egunean, Buenos Airesen 1959an, bera artista izateko lehendabiziko urratsak ematen ari zela, igaz gogorarazi genion hau, berak begionez ikusi zuen egun honetarako, ospakizun honetarako logo bat egitea, logo horri gehitu nahi izan genio musika, jo genuen Benitoren gana, Benitoko hartu zuen ideia, baina berandu ibili gintzen, eta, bueno, aurtengorako utzizun. Eta aurten hori izan da gure ekarpen, ezta? Eta momentu honetan esan dezaket, zarean ipini genuenetik, milaka eta milaka sartu direla jaisteko, abestia jaisteko, eta horrek esan nahi du, bueno, pues asmatu indugula nik uste dut horrekin, eta bueno, beste aukera bat dela, munduan zehar eta internet bitartez euskararen presentzia ere ipintzeko, ez da.
Hemen gauzatxo bat, Euskal Herrian, nik esango nuke, azken urteotan egia da, ospakizuna, Euskaren egunaren ospakizuna igotzen ari dela, eta, bueno, azken urte, instituzioen aldetik, elkarte ezberdinen aldetik, eta hor badagoela nolabaiteko bultzada bat, eta eguna ospatzeko legin bat, ezta? Baina Euskaletxeen kasuan, eta atzerrian, Euskaletxe batzutan urteak daramatzatela Euskararen eguna ospatzen. Beraientzat, benetan egutegian markatua daukaten egun bat da, eta oso era desberdinetan, ez? Batzutan, afari batekin igual neko izango da ospatzeko, beste batzutan urtean zer egin dituzten lanak aurkezteko, eta izango da. Eta, kuriosoa, eta hau bitxikeriagatik esaten dut, Ipar Ameriketan ospatzen duten, Ipar Ameriketan ere ia hasi ziren Euskararen eguna ospatzen, nabo bezala esanen nuke, baina beraiek ez dute abenduaren 3an ospatzen. Beraiek, Ipar Ameriketan, beren egutegia, beren ritmoa eta beste sistema bada, eta bereintzat abenduaren 3a oso data aldrebesa da, berein bizteko, eta orduan, Ipar Ameriketan leku batean ospatzen dute, demagun. Euskal Klub bakoitzak gehiago, igual boizen afaritxo bat ingo dute, baina modu zeran, instituzionean leku batean egiten dute, eta orduan, beraiek San Franciscoen elkartzen baldin badira esate baterek orten, aprobetsatzen dute horlako biltzen diren horlako zera bat ospatzeko, eta iaz, otsailaren 17an ospatu zuten Euskararen eguna Ipar Ameriketan. Eta aurten ere, ez dute orain abenduaren 3an, izan dizute, iniziatiba partikularrak izan daitezko ez, baina aurten ere otsailean ospatuko dute, eta hor biltzen dira denak, asmoa da Txinon, Kalifornian egiteko, ez? Hor ere Euskaldun asko dagoelako inguru horretan, oraindikan datarekin, zalantzaren baldin badago ere, ez? Baina, bitxia da beraiek esaten dute, guk Euskaren eguna ospatuko dugu, baina ospatu behar dugu biltzeko aukera dagunean eta ondo datorki egunean, abenduaren 3a guretzat oso da txarra da, ez? Hain sustraitua dagoen, Jose Francisco esaten duena, esate baterako euskaltzaleak da, Buenos Aireseko talderik importantenetakoa, horretan, 53an sortu zen, eta orduan ikari da, euskararekin, gora eta bera, eta beraien elkartearen lehendabiziko artikuluan, helburua bezala, ipintzen du, 53an, ipintzen du, irakurtzen egin naiz, conmemorar anualmente el Día del Euskera, el Día de San Francisco Javier, que la Sociedad de Estudios Vascos ha organizado para todo el orbe. Hori, estatutuetan ipintzen du. Eta horregatik, 85an ere, 85an okerez banago, lehendabiziko kongresu hemen egiten denean, Euskal Giza taldeen lehendabizikoan, planteatzen denean, Eusko Jaurlaritza planteatzen duenean, egin behar zela nazioarteko egun bat, zenbait euskaletxek, esaten dute, harridura saltzen dut zaten dut, baina hori egina dago. Espalditek egina dago, zertara gatoz hortara. Zentzu batzuetan esan daiteke ez da abantaia. Jena esan duguna, baina hemen egonda, jatorria, baina hemen egonda urte batzutan, ez da horren, oihartzunik izan, ez da ospakizun ofizialik egin neurri batean, ez da. Baina, bai kanpoan, lehen izan denuna, ez da, honek Jose Marik esan duen zela, Euskaltzaleak, Mar del Platan dala, Uruguain dala, Euskarren eguna beti egun seinalatu izan da, eta gugea berriak horretan. Etorkizuna zitze egiteko garaian zer esan dezakegu? Bueno, nik uste dut hemenka sortzen diren egitasmoei eta, ez norabide gutxienez behintzat norabide horretan doazen nenean, lagundu, heldu eta sustatu egin behar direla, ez da. Eta honetan, nik etorkizunari begira, uste oso bi arlo desberdin direla, batetikan unibertsitateak eta unibertsitate munduak izan dezaken bilakaera, eta, oraindik, eta horretan ere, aurrekontuekin ere horrez ikusi handia dauka, eta baita ere bertan dauden giza baliabidekin, ze askotan irakasle bat hemen bidali behar baldin bada kosteak ikaragarritu egiten ditu, eta bertako baldin bada asko merkatu, baina bata da hori bidea, ez euskal gizataldetik edo kapsula horretatik mundura ateratze alegin hori, Unibertsitate Darran, eta gero bestetik nik uste dut, euskal etxetan eta orain arte garatu dan programa hori, batetik, horren baloraz egin beharko da datorren urtean, eta horrengo urteetarako proposamena egin beharko da,
baina nire iritziz klabea da aurrera begira, ja, giza baliabideak eta trebatu diren herrialdetan, nolabait euskaletxeetan ere transversalidadera jotzea, ez da? Euskara ez da deia izan jarduera vertikal bat dantza bezala edo pelota bezala, baizik eta euskaletxeko ere mutarlo guztietara zabaldu behar dela, ez? Eta bueno, euskarak izan behar duela hor txapela edo uritakoa, eta azpian dantzak abitzen dela, musak abitzen dela, klaseak abitzen direla, eta, bueno, jarduera asko. Nik uste, pixka bat transversalidadera edo beste... Abantaila bat badaukagu musaren aurrian, izan ere musa ezin daiteke internetetik jolastu bintzate keinuak eta ez ditu zituzen, eta gaur egun interneten bitartez eta teknologia berrien bitartez, benetako elkarrizketa, benetako solasaldiak, ertz askotako solasaldiak edo kide askotako solasaldiak sortu daitezke eta harremanak ere bizitu indira, eta piztu indira, eta nik aldortik nik izero pentsu. Asko sobetu ikusten duen momentu enten, egoera, orain dela 15 bat urte baino. Nik egin dela 15 urte, lehen da biziko buelta egin noenian, euskaletxe eta nik ikusi nuen girua, edo gaur egunekoa, nik uste dut irabazten, joan garela, espazio berriak irabazten, eta nik uste dut gainera, gazteria, izan ere, 100 irakasleetatik ziurezki gehienok gazteak izango dira, eta ez lehen bezala. Lehen ziren hemendik joan dako eta bar, zerako formaziorik gabe, eta bar, orduan alde horretik nik uste dut, izarro pentsu jo behar dugula. Bueno, denbora gortu zaigu. Eskerrak eman bioi, Jose Francisco Zinkonik goratuko dugu, abeko arduraduna, ez Euskara Munduan programaren arduraduna eta abeko kidea, horrela bai, eta Jose Mari Belez de Mendizabal. Eskerrik asko bioi, urrengo arte. Urrengo arte. Joan baino lehen, Benito Lertxundi eta Eusko Ikaskuntzaren arteko kolaborazioa gogoratu nahiko genuke. Xehetasunak Jon Martijak ekarri behar dizkigu. Tertulian aipatu dugun bezala, bihar, abenduak 3, Euskararen nazioarteko eguna izango da. Eusko Ikaskuntzaren eskabideari helduz, Benito Lertxundik abesti bat sortu du ospakizun honetarako. Abestienen bidez, mundu guztiko euskaldun eta euskaltzaleak euskararekin bat egitea gonbidatu nahi ditu Eusko Ikaskuntzak. Ahaztu baino lehen, abestia entzuteko eta jaisteko, zein bideoa ikusteko, Eusko Ikaskuntzaren webgune desberdinetatik egin daiteke. Eta bada ez bada ere gogoratuko dugu, horrentxe bertan, Jonek aipatu du Eusko Ikaskuntzaren webgunea irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org irubebikoitz.euskogidoikaskuntza.org. Eta horren bai, bagoaz datorren aste arte noski. Benitoren eskuetan usten zaituztegu. Eskerrik asko gurekin izategatik. Datorren aste arte. Euskara giza ondarea da. Komunikazio eta batasunerako tresna. Elkar ulertu eta giza helburu gorenera heltzeko beharrezko baliabidea. Hizkuntzak leuntzen du animalia eta gizon bilakatzen. Berak bideratzen elkar laguntza giza mailan gauzatzeko. Zentzu horretan edatzen da herri bakoitzaren beharretara. Hizkuntza izpilu leiala da. Non kondairan zehar, herri baten baldintza sozialak isladatzen diren. Hizkuntza jakinarazten dio belaunaldi bakoitzari, oinarrizko kultura guztia. Bere hizkuntzarekin hautsi duen herriak, tradizioa du errausten eta anima epeltzen. Hizkuntzak bere baitan, herri baten mundua ulertzeko eragordetzen du herritarrek hitz egiten dutenean. Euskara, gure hizkuntza, giza ondarea da.